Hezkuntza departamentuak modu alde bakarrean hautsi ditu negoziazioak. Hezkuntzako mahai sektorialean parte hartzen dugun sindikatuok, LAB, STEILAS, AFABNA, Comisiones Obreras, ANPE, ELA eta UGT, adierazi nahi dugu gure sumindura. Hezkuntza departamentuak modu alde bakarrean negoziazioak hautsi dituelako. Negoziazio hauek hezkuntza kalitate hobetzeko ituna lortzeko ziren. Ia urte bete eman dugu ekarpen prozesu neketsu batean, 2017ko martxotik hain zuzen ere, itunaren dokumentua osatzeko asmoz. Bide batez, aurreko astean kontseilariak berak iragarri zuen une horretan, hasten zela egiazko negoziazioa. Gure harridurarako, negoziazio errealaren bigarren saio hasi baino lehen, gaur alegia, departamentuak prozesua hautsi du, esanez ezin duela hitzeman murrizketekin bukatuko duela legealdia amaitu baino lehen. Bakarrik kostu ekonomiko txikiko neurriak hartuko direla. Erabaki honek dakar, gobernuak ez duela beteko hitzarmen programatikoa. Bertan esaten baita murrizketak bukatuko dela legealdi honetan. Horregatik, gaur berehalako bilera eskatuko dugu Uxue Barkosekin. Hezkuntza kalitatearen alde, murrizketekin bukatu. LAB, STEILAS, AFABNA, Comisiones Obreras, ANPE, ELA eta UGT.